Kaixo lagun, bazenekien klima aldaketa gelditzeko ez dela soilik CO2 gutxiago igorri behar, baizik eta xurgatu eta gertatzen ari denari moldatu behar gara. Bideo honetan kontatzen dizut zer egiten duen mankomunitateak gure karbono aztarna murrizteko. Bat, hondakinak bereiztea eta hobeto tratatzea. Emisio horien aurka borrokatzeko, gure hondakin organikoak edukiontzi marroian ondo bereizi ditzakegu. Edo konpostagailua baduzu, materia organikoen zirkuloa konpostatuz eta itxiz. Eta zer egiten dugu mankomunitatean? 5. edukiontzia erabiltzen dugu, marroia, materia organikoarena. Eta gainera, etxean eta komunitatean konpostatzearen aldeko apostua egiten dugu. Gero eta hobeto bereizten dugu, eta gainera, 2026an ingurumen zentro berria irekiko dugu. Materia organikoa lurperatzen saiestuko duena. Eta horrek guztiak isuri asko murrizten ditu. 2. Garraio garbiagoa. Beste kutsadura iturria handi bat, ibilgailuek isurtzen dituzten gasak dira. Horregatik, 10 urte baino gehiago daramatzagu autobus hibridoak edo guztiz elektrikoak erabiltzen. 3. Energia berriztagarria erabiltzen dugu gure instalazioetan. Eguzki energiarekin, energia geotermikoarekin edo biomasarekin klimatizatzen gara. 4. Isuriak xurgatzen eta konpentsatzen ditugu. Klima aldaketaren aurka borrokatzea ez da soilik berotegi efektu gas gutxiago isurtzea, baizik eta gas horiek xurgatzea eraginik izan ez dezaten. Gure ibai parkeko eta Ezkabako zuhaitzek saiestu ezin ditugun isuretako asko xurgatzea lortzen dute. Areatzeako meandroan, zuhaitz asko landatu ditugu Nafarroako lehen karbono ustubidea sortzeko, keitxarrak desagertzen diren tokia. Honi buruz ikasteak, arazoa ulertzen, ohiturak aldatzen eta aldaketa klimatikora egokitzen laguntzen gaitu. Agur!